diferenteak herritik kanpo izan, o herri barrun izan. Herritik kanpo oso erresa. Kanpoa oso erresa, zati betik eskubitik ibili behar dalako. Bestea, barrukoadek aurreatzeko bakarrik. Hortaz, 3, 4, 6 karrili ukitxabe, Eskubitik, betik. Herritik kanpo olima gaude, betik eskubitik. eta behin herri barruan gauzela. Herri barrun gaudenen ja problema gehiago, zati, herri barrun pasatzen adek, herri barrun eozin karril hartu lehikela nahi gehienak komeni zaitena. Da urduan, kotxe berdeak berriz honea etorri behar balin mau, bidei motxena izango uke, hemen diken buelta eman da uitea. Baina, karo, beste batzuke bizi behar die. Da urduan hoidek arazoa. Urduan, kotxe berdeak errexena, nahiz da bidea luzexoa izan, errexena. Eta logikonarik hau itea, kanpoko karriletik, buelta osoa eman, eta azkenengo bide gurutzea pasatzen duen indikatu bakarrik eskubia. Jende asko gitek hemen ezkerrea indikatu, ezkerrea dikola esateko, eta ez, nik ezkerrea indikatzen bat hain nauk esaten, pasa behar detela beste erraia. Ose, ni maniobraik ez ditiken, ni buelta eman behar dit, errai berdinetik. Eta orduan, hemen diken sartu behar duen kotxea, hemen kotxea balima dau, hemen sartu behar duen kotxeak, honek indikatze ez balima hau, pentsatu behar dik, buelta ematen zaitu behar dula. Hortaz, hau, biribilgunia ondo itxiaz gainera, keinuka isak erabiltzia be, konbeni da. Karo. Keinukarik ez palima ibiltzen, ni pentsatu behar dit, are buelta eman behar dula. Eta, orduan, barruan, behin pentsau, kotxe gorrixak Kotxe gorrie, eta berriz honea etorri berde. Honea etorri nahi de berriz, ez? Kotxe gorri gindik, motxoa izateatik, o azkarragoa izateatik, o listoa izateatik, barrukoa sartu, oso ondo. Barrutik asko zen motxo badek. Baino hemen irteeran, kotxe berde honekin, kointziditzen bali mau, eta honek aurrera saitu behar bali mau, honek ezin dik, honea pasa. Orduan nien barrezauke, bi aukera zauzke, hemen gelditu, eta rotonda baten gelditzea oso gaizki nola daun, inberdik, buelta eman, berriz, eta karo, azkeneako esateik, tonto ez izateko hartzaten kanpokoa, bestela berriz, problema iguala eukiko iteta. Hortaz, eta kio batea. Zuk esan duzunagatik, biribilguniak eraginkorra dira, beti be ondo erabiltzen baitu. Bai.